Fisika eta kimikan, naturan eta gure eguneroko bizitzan gertatuten dira zen hainbat fenomeno ulertuten saiatuko gara. Horretarako, laugarren mailako fisika eta kimikan, ondoko gauzak azaltzen saiatuko gara. Objektuak zergaitik mugitu edo gelditzen diren ulertzen saiatuko gara. Usain Bolten 100 metroetako lasterketako abiadura eta azelerazioak ere aztertuko doguz. Ze baldintza emon behar diran gorputzak ondoratu edo flotatzeko, edo konposatu ezberdinak alkartzean sustantzia berriak sortu daikiela ikustea. Ganera, edozein motatako ikasketa zientifiko tekniko egiteko, ezinbesteko ikasgaia da. Horretarako, ikasturtean zehar ondoko gaiak ikusiko doguz. Ikasturtea 4 bloketan banatuta egongo da. Magnitudean, magnitudeak eta unitateak zer diran bereiztuko doguz, baita be, magnitudeak adierazteko adierazpen algebraiko eta grafikoak, mekanikan mugimendua eta bere arrazoiak aztertuko doguz, presioa zer dan, hau da indar bat aplikatzen dugunean gainazal baten gainean zer dan ikusiko dugu, eta baita be gorputz batek flotatzeko zer behar daban. Erreakzio kimikoetan, materia eta bere aldaketak aztertuko dugu. 4 bloke hauen tamaina ez da bardina izango, eta ondorioz dedikatuko dotzagun denbora bez. Ikasgaia Moodle plataformaren bitartez bideratuko da. Bertan jarduera ezberdinak eta informazio asko agertuko da. Teoria, ariketak, praktikak, simulazioak, galdetegiak, bitxikeriak edo interesgarria izan aljakun beste dozer gauza. Bloke bakoitzean, galdetegiak, froga idatziak eta praktikaren bat gitxienez eukiko dugu. Azken hauei garrantzia handitu gure dotzeguta.